beti gertatzen dira gauzak, naiz eta denboraren joanak eta begira perspektiba horrek batzuetan markatzen dituen, historiografiak markatzen dituen halako esango dugu aldaketa gune batzuk edo gauza berriak ekartzen dituen gune batzuk, ezta? Eta baita Euskal Herrian ere. Eta Euskal Herrian ere, segurazki esan beharko genuke, 78 adina hamarkada erabakigarri bat izan zela, bai aurretik eta bai ondoren. Eta Euskal Herrian ere nolabait iritsi zirela, iparralde hegoalde, modu diferentean, segurazki, Parisen, Berlinen, Pragan, Mexikon planteatzen ari ziren aldarri berri batzuk, baina guk geure histori propio batean ere ari ginela aldarri horiek gerora ekartzen edo gure aldarri propioekin ari ginela. Eta hor, aipatzeagatik eta guztiok dakizkigunak ikastolen mugimendua, hamarkada batzu lehenago hasia, baina 78an erabat bizi-bizi dagoena, euskara batua eta helduen alfabetatzea, euskal kantagintza berriaren sorrera, parentesi artean Amaia Lasak orantxe esan dit, etxe honetan Zumeta bizi izan zela, eta kantagintzarekin batera, Oteiza eta Zumeta eta guzti horien gaur taldeak eta nolabait iruditeri berri artistiko, baina ez artistiko bakarrik, baizik eta gizaki berri baten esperantza zuten mugimendu kulturalak, ezta? Literaturaren modernotzea, Txiardegirekin eta hortik aurrera beste askorekin, hizkuntzaren gaineko pentsamendu berri bat, sekularizazio prozesu ikaragarri bizkor bat, etaren armatzea, Burgosko epaiketa urte batzuk beranduago, langile mobilizazio ugariak, beranduago edo hortxe, 70-an Lemoizko zentral nuklearen aurkako borroka, irauten duena 80ko hamarkadaraino, feminismo abertzalearen sorrera, lehen aldiz, bereziki iparraldean, hegoaldean ere bai, baina iparraldean modu indartsuago batean, hegoaldean frankismopean bizi ginelako, frankismoari lotu da errepresio garai ikaragarri bat alor guztietan, eta nolabait garai zahar baten amaiera eta berri baten sorreraren esperantzan zegoen herri bat zen gurea, ez? Baita ere beste leku batzuetan. Galdera litzateke orain esperantza horiekin zer gertatu da, ezta? 78ko udaberri horri jakinda zabalagoa dela eta ez dela 78a justu eta hori, baina utopia hitza lotze zaio zuzenean, ezta? Esan izan da, 78ko mugimendu horietan eta pentsamendu eta aktivismo horretan utopiari zentzu berri bat eman zitzaiola, ez? Ez zela ordura arte pentsatzen zen utopia lortu ezin den gauza hori, baizik eta utopia egunero egiten den zerbait da, edo utopia nolabait kritikoa eta askatzailea eta eraikitzailea izan behar zela, nolabait aldarrikatu zen garaia izan zela, ez? Eta neurri batean urratsak ere eman ziren horren inguruan. Beraz, hori da, utopiaia da ez da izango iristezina zen leku hura. Nolabait, iritzi dezakegun, edo bide horretan gutxienez sinistera eraman gaitzaken helburu bat baizik, ezta? Eta zentzu horretan badago hor agian utopiaren pentsamendu honetan idea garrantzitsu bat izan ditekena, eta da posible denaren zentzua zabaltzen dela, eraldatzen dela eta hausten dela. Eta hori da iruditeria berri basortzea, alegia zer da posible. Eta ezinezko den hori hautsi eta esan hau posible da, ezta? Holakoetan nik uste dute ematen dela diskursoaren zartatzea, txikitze hori edo zirrikituak zabaltzea esateko hau posible da, ezta? Utopia aipatuta, eta Xagirrek aipatu du distopia, beti eskutik joan dira, ezta, distopiak. Eta uste dute gaur egun utopiak, distopiak eta retrotopiak nolabait elkarrekin bizi ditugun kontuak direla, nolabait jartzen garenean pentsatzen zer eguneroko, zer biharko eta zer gizarte egin nahi dugun, ezta? Retrotopiak esaten du eta nolabait iragana hobea izan dela beti, edo iragan jakin bat hobea dela eta ara itzuli beharko genukela, ezta? Retrotopiaren
ideia hori, ez? Nolabait, inoiz paradisu galduetatik gatoz, ezta? Inoiz eduki genuen herri bat, leku bat, gizarte bat, kolektibo bat, bizikera bat, oraingoa baina askoz bizigarriagoa eta ara bueltatu beharko ginateke, ezta? Eta bestea da, ifrentzua, utopiarena distopia, ezta? Alegia, etorkizuneko edozein leku imaginatzen dugula, eta hau da, egunero orain modan ditugun telesailek esaten digutena, etorkizuneko edozein leku imaginatzen dugula, gaur egunekoa baino asko okerragoa da, izango da. Eta beraz, esplizituki esaten zaigu, onar dezagun mundu hau, ez dagoelako baino mundu hobeagorik. Bueno, horrelako kontuekin, nolabait geure iruditerian txertatzen dian irudiak dira, ideiak dira. Eta uste dut joera hauek indarrean daudela. Beste mundu posible bat ez dela posible, esaten dugu distopiak, ez? Eta, hain zuzen, beste mundu bat posible dela, 78tik datorren leloa da, baina bereziki 80ko hamarkadan uste dut entzun genuela oso sarri. Seattleko mugimendu altermundistan ikaragarrizko jendetza sortzen denean, edo zapatismoaren borrokak, adibidez, nolabait ekartzen digunean beste mundu posible baten ideia eta oso kontzeptu jakinak eta praktika bat gainera, ezta? Eta segurazki mundu berri bat begitantzen hasteko lehen baldintza, edo baldintza importante bat da, esan duguna, eraldatzea posible dela pentsatzea. Diskurtsoa eta ekintza pitzatu daitezkela pentsatzea. Disrupzioak sartu daitezkela. Beste modu batez pentsatu dezakegula. Bai? Honek segurazki eskatzen du imaginazio handia beste leku batean jarri eta hitz batekin nolabait puskatzea. Eta hitz hori litzateke nik uste dut azken 30 urteetan behin eta berriz entzun dugun hitz bat, eta da kontsentsua. Dena kontsentsuz egin behar da. Dena kontsentsuatu behar da. Eta kontsentsuak ikusi dugu maiz betoa dela, ezta? Edo zentsura dela. Alegia, kontsentsua ez dela desberdinen arteko adostasuna, baizik eta indar gehien duen haren adostasuna edo adostasun ezarria, ezta? Orduan, kontsentsua hausteak edo kontsentsuan ditugun ideia asko eta ukiezin bihurtu ditugunak seguraski ukitzen eta berpentsatzen hasteko ausardia izan beharko genuke. Beste kontzeptu bat, hitza hartzearena, 78ko maiatzan, Parisen askotan aipatzen zen hori, hitza hartzea, gizarte zibilak hitza hartzea, kaleak hartzea. Eta hitzak hartuta, nolabait, hori ez, nolabait errepresentatu behartzena edo izan behartzena edo jakin behartzena edo esan behartzena hori hautsi eta beste zerbait esateko baliatzea. Beste ideia bat, 50 urte eta gero, ekidin ezina segurazki, mundu globalizatu batean bizi garela. Eta hori baldintza determinatzaile bada, uste du neurri handi batean baietz. Eta neurri batean gainera globalizazio horrek edo gaur ezagutzen dugun globalizazio nagusiak esaten digu globalizazioa kapitalismoari lotuta behar duela izan. Ez dakit imaginatu dezakegun globalizazio bat kapitalismoari loturik egongo ez dena. Globalizatuko dena beste zerbait izango dena eta zain beste injustizia edo diruaren indarkeria edo eskubide eza edo miseria, gerra, krudeltasuna, pobretasuna, nola baite. Hori dena beste zerbait globalizatuko den mundu bat posible da. Beste puntu bat interesgarri iruditzezat, jardunaldi hauetan erantzuteko, nola transmititu dezakegun, izan duten esperientzia politikoa garai berri hauetara. Garai berri hauek zail dira definitzen, besteak beste, segurazki globalizazioaren garai hauetan, bizitzaren aldaerak ezagik asko du gutxi diren, oso antzera biziko gara denok,
baina baita ere aldera diferenteak leku eta une berean gertatzen direlako. Orduan, ni batzutan esaten dut oso gizarte despolitizatuan bizi gara. Belaunaldi despolitizatu bat dator. Eta aldiz hurrengo egunean esan dezaket kontrakoa ez. Ez, belaunaldi berria oso politizatua dago. Baina, hor uste dut badagoela, pentsatu beharko genuela, nola transmititu esperientzia politikoa. Geurea, besteena, eta hori nola iragan bestei, nolabait, erabil dezaten, ukatu dezaten, deuseztu dezaten, abrestu dezaten, segi dezaten horretan. Boltanski soziologoak esaten du, ideia bezala, interesgarria egitezak, kapitalismoaren espiritu berria hitz egiten duenean, 78ko maiatzak ekarri zituela iruditeriara hainbat ideia, ez? Eta horietako bat zela, ahalduntzea edo emantzipazioa 78an proposatzen zela sormenaren bidetik, bai? Alegia, imaginazioa boterera esatezan hori, eta sormenaren bidetik norberaren bizitza kolektiboak sortu, bersortu, eta nolabait proposamen artistiko politiko baten zeran, ezta? Eta hor sartzen ziren, bizimodu eta bizikeren aniztasuna onartzea eta malgutasuna aldarrikatzea, ezta? Eta nolabait, Boltanskik esaten du, 50 urte geroago, hain zuzen, bizimodu eta bizikeren aniztasuna eta malgutasuna kapitalismoa bere egin ditu balio horiek guk ustez iraultzaileak zirenak eta bazirenak, baina gaur egun bihurtu direla azken finean neoliberalismoak indar hartzeko iruditeriaren ideia batzuk, ezta. Alegia, etekin ekonomikoen mende jarri direla bizimodu eta bizikera aniztasuna eta malgutasunaren ideia, ez. Horregatik esaten du, gaur egun autoerrealizazioaren ideia, autoesplotazio bihurtu dela, autonomia, autoprekarizazioa eta aniztasuna azkenean elkarren arteko lehia gisa planteatzen digula neoliberalismoak, eta bizikeren malgutasuna dela 24 orduko agenda, 24 orduko konexioa sarera, disponibilitate osoa edozertarako, bereziki lanerako, baina baita beste edozein ekimenetarako. Alegia, merkatuak dena jaten duela, ezta? Eta dena diruaren, biolentziaren menpe jartzen duela. Txeren marrazkiakin elastikoak egiten dituen bezala merkatuak eta saldu, lehengo asteko albistea da, H&M erropa dendak ikusiko zenuten, atentzioan antzian, etaren logotipo duen t-shirtak egiteko goizegi otezen edo pentsatzen jarria omen dago. Gero zabaldu zen, fake bazela, gezurra zela, gaur egun gezurra edo fakea ez da berria, hori beti existitu da, baina egia da gaur egun nolabait hartu duela gure artean mugitzeko eta gure errealitatearen irudia eraikitzeko ikaragarrizko indarra, postegiaren ideia hori eta alegia asmatutako albiste gertaera guztien horiek masiboki eta globalki zabaltzea, politika gisa, ondoren erabaki eta neurri politiko gero eta zorrotzago eta gero eta askatasun ukatzaileagoak indarrean jartzeko. Beste ideia bada jasangarritasuna dagoeneko ez dela jasangarria. Eta nik Xabier Herriri entzun nion, nuen dela urte asko, esatezun, krisi humanitario eta krisi ekologiko batean gaude, eta amildegira goaz txaranga batekin dantzan. Marina Garcesek, filosofo kataluniarrak, azken aldian, holako bolkada bat eman dit, bere liburu guztiak irakurri ditut, eta, ideia interesgarriak botatzen ditu, naiz eta gauza guztiak ez nagoen ados, baina aldarrikatzen du bizitzaren politizazio errotikakoa egin behar dela. Alegia, bizitzaren politizazio erradikala egin behar dugula. Eta hori, nolabait, bizitzaren politika radikalaren demokratizazioarekin duela zer ikusia, eta hori gertutasunean hasten dela. Buruz buruko harreman horietan, ez da. Jacques Rancière filosofoak dio politika sortzen dela, alegia, geu politikan jartzen garela, politika egiten jartzen garela, nolabait, errepresentatzen edo errepresentatu arazten zaiguna izateari utzi eta esaten zaiguna egiteari uzten diogunen
uzten diogun unean, bai? Eta nola bai, eta errepikatzen dut ideia, baina da, ez genuen eta zilegi ez zitzaigun ahots eta ekintza batez agertzeko gai garenean. Hori da. Imaginatzea beste ahots batekin da beste ekintza batekin zilegi dela agertzea. Hori da politizatzea. Eta uste dut hori dela feminismoak egin duena, bere hainbat olatuetan eta 78tik hona, 78a izan zen feminismoaren hainbat aldarriren lekua, askatasun sexualarena eta hainbeste hoiena, ezta? Eta neurri batean, 78arekin ere feminismoa nik uste dut lotuta doala. Euskal Herrian bai, eta beste leku batzuetan bai, naiz eta orain irakurtzen diren 78an feminismorik ez zegoela. Baina, bueno, esango nuke Simone de Beauvoirren argazki haiek Parisko manifetan zerbait esan zezaketela iruditeri mailan gutxienez. Eta feminismoak erakutsi digun lau ideia orokor eta oso aplikagarri bizitzaren eremu guztietan, ez? Eta aipatuko ditut eta honekin bukatuko dut, eta da bat gatazka aberastasuna dela. Gatazkan egonda ere elkarrekin pentsatu eta ekin daitekela eta egin behar dela. Adostasuna ez dela baldintza ezinbesteko bat, beti, elkarrekin eta aurrera segitzeko. Kontua ez dela proiektu bakar bat, ez pentsamendu bakar bat, baizik eta amankomuneko leku bat eraikitzea. Aniztasuna, diferentzien bilduma folklorizatuen eskaparate bat, baino zerbait gehiago dela, eta zerbait gehiago horretan aniztasuna eskubide eta justizia sozialeko kontua dela. Parte hartzea baino, edo parte hartzearekin batera, implikazioa dela garrantzitsua, eta adostasuna baino konplizitatea lantzea dela eraginkorrago. Bueno, ideia hauek eta hauek sortu ditzazketen galderek, hauek dianik nituenak, ia aldez edo motez, guztion artean, erantzun edo pentsatu edo gutxienez partekatzen ditugu.